Donostian bildu gara ikasle subjektu berri baten eratze prozesua iragartzeko. Ez gara ez ere ezetik hasi, azarako 28an eman genion hasiera grebarekin eta gaurkoa izan da hurrengo urratsa. Hainbat asanblada egin ditugu azken hilabetetan Euskal Herri guztian zehar, eta azkenekoan erabaki genuen Adurrek aipatu duen bezala eratze prozesua hau martxan jartzea, kargatzen prozesua. Eta bertan hausnarketak emanen ditugu, eztabaidak emanen ditugu eta formakuntza jasoko ditugu, tokian toki ikastetxe zikastetxe, eta horrela modu kolektiboan eratuko dugu ikasle subjektu berri hau. Eratze prozesu honek hiru bloke nagusi izango ditu. Lehen blokean testu ingurua aztertuko da. Bigarren blokean ikasle subjektu berriaren helburuak eta helburu hauek gauzatzeko planta jarriko den estrategiari lehen zertzeladak emango zaizkio. Eta azken blokean, hirugarren blokean subjektu berri honen nolakotasuna izango da aztergai. Guk dei egiten diogu Euskal Herriko ikasleria guztiari eratze prozesu honetan parte hartzera. Alde batetik, behaien kezkak eta behaien beharrak isladatuak izan daitezen, eta bestetik denon indarra behar dugulako, amesten dugun etorkizuna garaipen bihurtzeko.